El montañero romántico, un poco de eso, sí. Unai Mendiak abizenean zeraman txertaturik hartu beharreko bidea. Mendia, izena eta izana. Berandu, 23 urterekin bizikleta albo batera utzi eta hasi zen eskalatzen. Egun batean lagun batek etxaurira eskalatzera joateko gonbita egin zidan. Probatu eta erabat harrapatu ninduen. Egun 36 urterekin Euskal Herriko eskalatzailerik indartsuenetarikoa da Unai. Edabideetan usu agertu ezarren. Hausnarketa zorrotza egin digu komunikabideez eta alpinismoaz. Los medios de comunicación están vendiendo... Komunikabideek goi mailako alpinismozat benetan ez den zerbait saltzen digute. Es la pasta. Asko bidaiatu duen arren, Pirinioak, Alpeak edo Europako mendiak maite ditu. Naik, mendiak garaieran baino gehiago zailtasunean neurtzen baititu. Entonces prefiero los objetivos a una relativamente... Altuera baino, zailtasun teknikoa bilatzen duten gehiago. Kompromisoa edo arriskua ekidinez. Que compromiso, buscar muchos peligros objetivos... Eskalatzeko beste modu bada. Otro gusto. Zulagailu ez du maite, arroka ahal baldin bada aurkitu bezala, erabat garbi uste atsegin du. Por desde donde he nacido y la gente con la que empecé a... Nik txikitatik bizi izan dudana da, eta horretxek erakartzen dago. Me gusta. Erronka desberdin bat da. Arrokak esango dizu aurre egin edo ez. Zulagailua erabiliz gero, ia bide guztiak dira posible. Cualquier línea es posible, pero casi. Unaik David López Errioxarra du askotan sokalagun. Biek ere mendia ulertzeko modu bera konpartitzen baitute. Unai, sí, muy fuerte físicamente. Unai oso eskalatzaile gogorra da, bai fisikoki eta bai buruz. Pues también es muy fuerte. Biak uztartuta ikaragarria da. Flipas. La escalada siempre la compartes con alguien. Eskalada beti norbaitekin partekatzen duzu. Sokalagunarekin oso harreman berezia sortzen da. Fuerte con tu compañero de cordada. Pues nos entendemos. Elkar bikain ulertzen dugu. Ia berbarik egin gabe. Y yo también sé lo que él piensa en... Ikamikaren bat sor lezaken erabakietan ere ez dago arazorik. Podrían traer algún tipo de discusión, pues no hay problema. Unaik ez du sekula bere afizioa ofizio bilakatzeko nahirik izan. Eskalatzaile askea da. Eskalo cuando me apetece... Nahi dudanean eskalatzen dut, eta ontatik bizi ezkero beste entzat eskalatu beharra izango nuke. Llegar a crear una obligación, una sensación de escalar para otros, o que no, prefiero tener mi trabajo. Nahi hau dut nire ogibidea izan eta ahal dudanean eskalatu. Bideren batek ies egin arren. Pues escapa. Unai Mendia, espairik gabe eskalatzaile berezia.